Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo lagunak, gaurkoan Orreaga herria hurbildu gara. Hemendik Mendimotz mendia igoko dugu. Orreaga herria Nafarroako ipar-ekialdean kokatzen dugu. Eta Nafarroan oso ospetsua den herria da. Hemendik Donejakue bidea pasatzen baita. Lehen esan bezala, Mendimotz mendia igoko dugu. 1483 metro dituena. Hemendik Orreagatik hasiko dugu gure ibilbidea. Guztira, 10 kilometro izango dira, 500 metroko desnibel positiboarekin. Ikusten duzuenez bezala, gaurko eguraldia nahiko aldakor dago. Hemen atzean daukagu gure mendia, eta ikusten dugun bezala lainotsu dago. Beraz, poliki-poliki gure ibilbideari ekin, motxila hartu eta hasiko gara. Mendimotz mendia, Nafarroako ipar-ekialdean kokatzen dugun mendia da. 1482 metroko garaiera duen mendia da. Aezkoako baiaran, Donejakue bidetik oso gertu geratzen den mendietako bat izanik. Bertara igotzeko Orreaga herria aukeratu dugu. Bertatik Ibaineta bendatera igoz, eta aldapa gogor baten ostean, oso ospetsua den Lepoeder puntura iritsiz. Guztira, 10 kilometroko ibilbidea daukagu aurretik. 550 metroko desnibel positiboarekin. GR marka jarraituz, ibilbide gogorari ekingo diogu. Tontorrak, Donibane garazira dijoan, Donejakue bidea ezagutzeko, eta Aezkoako zein Orreagako inguru naturala ezagutzeko aukera ematen digu. Aldi berean, Nafarroako historian izan zen Orreagako guduaren lurrak ezagutzeko ateraldi bikaina izanik. Orreaga herria bisitatu eta ondoren kotxea hartu eta Ibainetara igo gara. Hemendik hasiko dugu gure ibilbidea. Lehen esan bezala, 10 kilometro izango dira, jun eta itzuli ibilbide berdinetik egingo dugu. Mendimotz mendia igoko dugu, hemendik 500 metroko desnibel positiboa eginez. Hemen atzean, iparralde daukagu, bere gain eta muina askorekin. Gure mendia ezkerrean geratzen da, eta ikusten duzuenez lainotuta dago. Beraz, ibilbidean zehar, hasieran eguzkia, orain bezala, eta gero nik uste dut lainoa izango dugula. Dena den, poliki-poliki hasiko dugu bere ibilbidea. Beste gauzatxo bat ere esango dizuet. Hemendik Donejakue bidea pasatzen da. Eta puntu honetatik, Ibaineta puntu edo portutik, jende asko pasatzen da. Hemendik Orreagara jaitsi. Beno, bagoaz.
Gaur, Mendimotxeko eremura etorri gara. Mendimotx, Orreagaren inguruan dagoen mendia da. Hortantzurieta eta Astobizkarren artean dagoen mendia alegia. Saio hontan, saiatuko gara, zuen ganatzen, Mendimotx inguruneko ekosistemak eta bertan agertzen diren ezaugarri paisajistikoak eta naturalak. Ea sortea daukagun eta animaliaren bat ikusteko aukera dugun. Esan bezala, ongi etorriak. Bueno, hementxe, Ibainetako gainaren portuan gaude. Hemendik atera gaitezke Mendimotx mendira itera. Justo hemen Roldanen omenaldean monumentoa dago. Eta hemen atzekaldean ikus dezakezue pixkat beste mendi batzuk, Atxistoi, Laurinak. Eta hementxe badago Lutzaideko bailara. Pixkat Nafarroak erpin horretan iparralderuntz eta iparraldean sartzen den bailara hori. Hementxe leku hau, justo hemen, nire alboan, Donejakueko bidea igaro egiten da. Eta jakina da, hemendikan ere erromatarrak pasatu zirela, orain errepidea, eta betidanik ere hegazti eta intsektu eta ugaztu migratzaileak hemen pasatu ohi dira. Hemendik 3 kilometrotara, pixkat errepidean eta Ibainetaren portuaren ezkerraldean ateratzen den bidexka batetik, Linduzera, badago Nafar gobernua duen behatoki bat, uztailaren 15-tik azaroaren 15 arte, hor ornitologo aditua daude hegaztien inguruan zenbaketa bat egiten. Gomendatzen zaituztegu naturaren maitale guztiei beraingana hurbiltzea, eta justu hemen ere Mendimotxeko atariaren ondoan gaude ere. Hemendikan historia, kultura, etnografia eta natura bat egiten dute Ibainetako portuan, Orreaga eta Auritzeko herrisken ondo-ondoan. Hemen justo sortea izan dugu eta Ibainetako portuan Roldanen monumentuaren gainean justo orain belabeltz bat lurreratu egin da. Ikusten zaio noiz benka olako soinuak botatzen ditugu, olako usiz beltza dire, korbidoen familiakoa dira, eta erroiarekin desberdintzatzeko batez ere erroiaik moko zabalagoa, indartsuago dakate, belabeltzak baino, bitu mokoan oraia irekitzen duen, horrek esan nahi du beroa egiten duela. Hegaztiak, txakurra bezala, mokoa edo ahoa irekitzen dute eta arnastu egiten dute. Izerditan ezin dira hasi, zituztelako guk eboluzionatutako kapazidade hori, eta bertan badago ikustenea norbaiti bokata edo txorizua erortzen zaion. Askotan, korbidoi tirokatu izan zaie, eta besturiko gabeko hegaztiak izan ohi dira, baina funtseskoa dira ekosisteman dako ere. Oso azkarra dira, haren burumuina oso garatuta dago, eta askotan oso eraikitzaile apartat dira. Askotan ontzek eta belatzek ez dituzte kabirik egiten, eta erabiltzen dituzte erroiek eta belabeltzek egindako belabeltzek egindako kabizarrak. Hau hemen hortxe dago, imaginatzen dut egiten duen beroarekin eta bere kolorarekin arnastaka dabilela rato guztian.
gu bezala. Enara eta Gabi gure lankideak mendimotzen eta mendi honen natur ingurunetan ibili dira eta gu gaurkoan Auritzera etorri gara. Auritz Nafarroako iparraldean dagoen udalerri bat da eta Zangotzako merindadeari dagokio. Iruñetik 45 kilometrotara dago eta 230 biztanle inguru ditu. Herria Nafarroako Pirinioen hasieran kokatzen denez, basoz, belardiz eta mendiz inguratuta dago. Eta orain goazen herria ezagutzera. Auritz Nafarroako Pirinioen hasieran aurkitzen da eta 230 biztanle inguru ditu. Orragako herritik eta Iratiko oihanetik oso gertu dago herria. Bestalde historiari dagokionez, herriari buruzko lehen dokumentua 11. mendekoa den arren neolito garaiko aztarnak aurkitu dira. Udalerriko jarduera ekonomiko nagusiak nekazaritza eta zerbitzuak dira, batez ere landa turismoa. Bueno, gaurkoan Josepe Irigarairekin gaude. Josepe Auritzeko biztanlea eta alkatea da. Eta Nafarroako Unibertsitate Publikoan nekazaritzako ikasketetan laborategi teknikari bezala ibiltzen da ere. Ta, kaixo? Zer moduz? Oso ongi, zuek ere? Bai, ondo. Bueno, konta iguzu, Josepe, non gaude gaurkoan? Bueno, gaur Auritzen. Auritzen municipio simple da, ez du, bueno, bakarrik, badugu gure udaletxea eta dena, eta baina gero badugu inguruan, Aezkoa, Erroibar, Luzaide eta Urreaga eta Artzibar. Han, pues hemen kokatutak, erdian, bai. Eta herri honek, Auritzek, ze harreman mota dauka natur ingurunearekin eta mendiekin? Bueno, alde batetik, lehendabiziko sektorea Auritzen oso importantea da. Badu bere zama, gaur egun, nola herri batzutan moteltzen ari da, lehendabiziko sektorea, Auritzen mantentzen da. Hori, eta denak, edo gehienak, bizi gara, momentu batean, lurrarekin, hori alde batetik. Eta bertzetik ere, eta ere basoan, basotik eta hori. Eta bertzaldetik ere, betidanik etorri dira mendizale, mendigoizalek, eta hori ere nabaritzen da, jendeak ere, gaur paseo bat emango dugu, ez dakiz hemen dira, bai. Beraz, hemen herrian ere somatzen duzue kanpotarren presentzia hori, turismoa eta? Bai. Lehen igual gehiago, gaur egun turismo ere aldatu da, eta badu ere zama hundi, Auritzen bizi, lehendabiziko sektorea eta hirugarrena importantenak dira.
eta bai, claro, hori inguru giroan, hori medio ambiente edo mendiak edo naturalezaren barruan dago, gure turismoa. Eta Josepe, zure harreman pertsonala natur ingurunearekin eta mendiarekin zein da? Bueno, pues, errandu dana, no? Nire familia nekazariak ziren, orain nahi bat badu, hori, esplotazioa eta hori, baina, beti etxean, egin dugu, hori, nekazariko lanak egin ditugu, eta, gero ere, hori, mendian zehar ere, paseo batzu, gutxienez hemen, herri ondoan, egin. Beno lagunok, iritsi gara gure 2,5 kilometrora, zehazki Iralepo puntura, 1282 metro dituena. Ibainetatik hasi gara eta dena aldapan gora da, bai? Poliki-poliki eta lasai-lasai egiteko ibilbidea. Izan ere, mendimotz, mendira joateko, lehenengo 5 kilometroak denak aldapa gora dira. Hori bai, ikusten duzunez, paisaia ederra benetan. Eta atzean, ibaineta uzten dugu. Poliki-poliki, iristen garen gure lepora eta hortik mendimotz mendira. Ikusten duzunez, momentu seguraldiak mantentzen du. Eta guzki daukagu tarteka. Beraz, aurrera. Beno lagunok, iritsi gara lepo ederrera. Izan dugun bezala lehen, ibainetatik hasi eta dena mandan gora da. Guztira, orain ja, 4 kilometro 200 egin ditugu. Eta hemen, Donejakue bideko marka jarraituko ditugu hemen lepo ederreraino. Hemendik ere, Donibane Garazira doan gerre bat dago. Eta ez bakarri Donibane Garazira, baita Azpegi mendira doana ere. Beno, ikusten duzuenez bezala hemen atzean lepo ederren, larrialdietarako sosdeiak egiteko telefono bat daukagu, bai? Hemen normalean, Orreagara jaitsi baino lehen, ibainetatik pasa behar denez, Donejakue bideko puntu altuena da. Orduan jende asko galdu egiten da lainoa sartzen denean. Horregatik dagomen puntu hau. Bueno, gure bilbidearekin bukatuko dugu, tontorrera iristeko gogoak ditugu, eta ikusten duzunez oraindik mantentzen du eguraldia. Baina ikusten daia
metroak hartu ditugula eta hotz egiten du da. Beraz, gu motxelan daukagun xira ere ipiniko dugu berehala. Bagoaz aurrera. Mendi motzeko bidean tartekatzen dira larreak eta pagadiak. Goruntze egiten dugu, nahiko aldapa galanta dago, eta baditugu tarteak non egun beroko tarte gogorrenak agian amaiketakoa edo askaria har dezakegu hemengo pagadiaren barruan. Hemen pago ale galanta daude eta atzematen da haien freskotasuna. Haiek hartzen dituzte edo hazten dituzte haien adarrak paraleloak zorurarekiko. Eta haien hostoak paratzen dituzte eguzki argizpiak beraien ganatzeko. Horregatik, pagadien azpiko aldean, iaia ez dago ez da belarrarik ere. Ez esan, zuaizkak eta barrekoak, ez? Hementxe ikusten dugu, badagola, hortik entzuten da, okil berde bat, bai? Eta zorutik ikusten da pagadiaren futxuak. Hauek, mitxarroak gehien bat jaten dituzte, eta badirudi aurten ere produkzio aparta egongo dela. Ze, hemendikan pixkat ikusiz, ikusten dira nahikotxo. Hemen askotan bikiak izaten dira, edo laukiak ere, eta hiru aldekoak izaten ohi dira. Hauek formatuta daude, eta baten batek jateko esperoan dabiltza. Pagadiaren barnean, zorura begiratzen, hemen aurkitu ditugu sisa hori batzuk. Justo hementxe, ikusteko aukera daukagu, txiki-txikitxoa daude oraindikan, segurazki pasaden asteko prezipitazioek ahalbidetu dutela orain olako sisien produkzioa pixkat martxan jartzea. Azkeneko urteetan nahiko udazken lehorrak izan ditugu, eta antza denez ere prezipitazioa gutxi gora bera urtean zehar ez da gutxitzen, baina bai modu desorekatu baten bidez edo oso modu ezberdinetan prezipitazio hori erori egiten da. Lehen pixkat genituen aste osoak pixkat txirimiriarekin eta horrelako zoruko ezetasun handiarekin, eta horixe da berez sisei eta ontxoei gustokoen duten giroa ez, baina azkenaldi hontan, azkeneko urteetan ura botatzen duenean, askotan oso indartsu bota izaten du, eta gero ematen ditugu egunak eta nizbenka asteak ere txantxa bat ere
bota gabe. Horrelako ur jarioa ez diote mesederik egiten ontxoen eta sisen garapenari. Baina, bueno, hauek giroa aurkitu dute eta hementxe aurrera egingo dute. Pagoen adarretara begiratzen geundela eta okilen bila geundelarik, ikusi dugu hor beste izaki bizidun bat bizi dela. Justo hor, ene atzekaldean ikusten den liken hori. Horrek gure naturaren eta atmosferaren bioindikatzaile aparta da ere, deitzen da lobaria pulmonaria, eta horrek esan ditu hemengo atmosfera, mendimotxeko atmosfera, garbi-garbia dela. Liken hau, pixkat kutsatuta dauden eremuetan ezin da bizi. Beraz, arnasa har dezakegu, lasaitasun osoz, eta bai bistaz, bai paisajeaz, eta bai basoaz gozatu. Beraz, mendizalea zara ere? Bueno, bai, klaro, gustatzen zait, ez du denbora haunitz, hori mendira joatera, baina bai, mendizale naiz. Eta ze mendi ditugu hemen inguruan? Bueno, inguruan badugu guretako famatuena, da Auritzen artean, Mendixuri. Hurbil dago eta betidanik lehendabiziko mendia Mendixuri izan da. Baina gero, gaur egun adibidez, hemen badago Donejakue bidearekin, Donibanetik Auritzera, hori lepo ederren bitartetik, nola gogorra da, nola erran, reto bat bezala, jarri dugu, gaur etorri naiz Donibane Garazitik Auritzeraino, bai, eta hori. Eta zuk egin duzu bide hori? Bai. Gogorra da, bai. Pero, ongi. Eta gaiaz pixka bat aldatuz orain, zein izango zenuke dela Menerriko giroa? Herri txikia da. Gehienak hemen inguruan txikiak dira, herriak. Hau da, pixka bat eskualdeko hiriburua, nola erran, gutxi gora bera, eskualdeko hiriburua. Eta zerbitzu gehienak Auritzen daude, kokatutak. Badaude sultzaileak, badaude osasun etxea, kuartela, denetate, dendak, hori gehienak Auritzen, botika. Eta, giroa, elkartzen dira ere, ez bakarrik auriztarrak, ingurukoak ere, Auritzeko tabernetan elkartzen dira. Neguan adibidez, badago diskoteka txiki bat, bai, Biltoki 70, ja, 50 urte dauka, eta jarraitzen du. Desberdina, modu desberdinan, baina bai, jarraitzen du, eta hori. Eta gaztetxoen arteko eta helduagoak diren arteko harremanarik badago? Bai, Auritz hori, zensuan adibidez, 200 eta 40 biztanle, baina bizitzen egunero, 100 eta 40, 50 gutxi gora bera gaude. Eta, bai, hori, azkenean mintzatzen zara jende guztiekin, mintzatzen gara denok artean, bai. Hombre, baduzu igual zure kuadrilla, baina elkartzen bazara beste kuadrillarekin edo beste persona batekin, bai.
Eta ze jai edo ospakizun baituzu hemen herrian? Bueno, herrian festak San Juanetan. Eta, bueno, pues, ospetsuak dira, horitzeko suak, bai, hori alde batetik, eta ere, bueno, tribuli, hori da dantza bat, egiten, gazteak egiten dute udalen aurrean. Eta da porrusalda moduan, baina, bueno, bai, famatua da, bai, giro honan, jartzen da, aurten ez, suspenditu da dena, baina, bueno, bai, eta gero badaude feria batzuk, irailan, irailakoa, bueno, animaliak eta hori, ateratzen da, eta gero abuztuan, pues artisauak eta hori, amabostean, bueno, pues hori, artisauak, gero zikiro, eta bai. Eta egun berezi horietan, ze ekintza motak egiten dituzue? Bueno, hori festetan adibidez, bueno, pues hori, errandut, nola da? Dantza? Dantza eta suak, dantzaldiak, pilota partiduak, rondak, etxez etxe, eta, bueno, gauzak arruntak, bai? Eta gero, bueno, bai, berezi, bueno, kostillada bat egiten da, eta jende guztiak, azken egune, herrikoak, pues igual, 100 eta pasatutak, 120 personak, pues elkartzen gara, plazan, bai, eta giro ona, eta, bueno, konturatu behar gara ere, nola auritzen, bueno, pues populazioa oso helduak dira, jubilatuak, gehienak, batzuk. Bale. Eta zein da euskararen presentzia auritzen? Bueno, auritzen, karo, euskalduna izan zen, baina gero galdu zen, kasi, bueno, pues zarrenak, gazte batzuk, eta baina etxekoak eta kasi galduta. Eta gaur egun eskola, bueno, gehienak euskaldunak dira gazteak, nola, bai, eskolak bai hemengoa, auritzekoa. Eta bai, garraldakoa, hemendik garraldara joaten dira ikastera, eta euskaraz, dena, bai. Iritsi gara gure tontorrera, mendimotz tontorrera. Lehen esan bezala, 1483 metrotara dagoena. Lepo ederretik, hori, pista hartu dugu, eta gero pista utzi dugu, eta 200 metrora, mendira, tontorrera heldu gara. Lehen esandakoa, oso bide gogorra da. 5 kilometroa da, ibilbide luzea, baina dena malangora da, eta desnivel gogortsua dago igotzeko, bai? Beraz, poliki eta lasai hartu beharrekoa. Hemen, ondoan, Hortzan Zubieta mendia daukagu. Eta hemen atzean, nola ez, Aezkoa baiara osoa. Hemen ikusten dugu gainera tontorrenetatik, han atzeko aldean nola Elo mendia agertzen den, bere antzera eta guzti. Gaur ez da egun oso ideala parajeak ikusteko, baina oso ondo ikusten da Elo mendia dela bere antena eta guzti atzean duelarik. Ondoan, Izaga mendia egongo zen, bai? Hori oso karakteristikoa dena, baita. Eta, bueno, hemen esan dizuaren Aezkoa baiara, eta ondoan badakigu ja Zaraitzu eta Errongari geratzen direla. Esan dakoa, gure ibilbidea hemendik bera beste 5 kilometro izango dira. Ibilbide berdina egingo dugu. Hemen ezkerreko aldean, lehen esan dugu moduan, Lepo Ederrera heldu gara. Hortik Done Jakue bidea pasatzen da. Eta hemendik argi eta garbi ikusten dugu, nola pista jarraitzen duen Don Ibane Garazira helduz. Bai? Gu hemendik berehala bagoaz bera, ze ikusten duzuenez, hemen atzetik badirudi ekaitza datorrela. Gu zira ipini dugu, eta ikusten da gainera temperatura asko jaitsi dela eta hotz egiten duela, bai? Beraz, hemendik bera, esan dakoa 5 kilometroa, pista hartu, eta ea horregara iristen garen. Bagoaz!
Lehen lagunok, egin ditu jaitsirako 5 kilometroak. Jaistea egia esan igotze baino askoz ere errazagoa izan da. Hori bai, lehen esan dizuet, goian odeiak zudela. Jaisten euri pixka bat ere izan dugu. Baina ikusten duzuen bezala, orain berriro eguzkia atera zaigu ibainetan. Hemendik, kilometro bat izango genuke Orreaga herrira bai, baina gu hemen kotxea utzita hasi dugu gure ibilbidea. Beno lagunok, hemen bukatuko dugu gure ibilbidea, baina gure agurra eta ibilbidearen ezaugarri guztiak Orreagan esango dizkizugu. Bagoaz. Ibainetatik Orreaga herrira jaitsi gara. Gure ibilbidea lehen esan bezala ibainetan hasi dugu. Guztira 10 kilometro izanik, 550 metroko desnibel positiboarekin. Gaurkoan, Mendimotz mendia igo dugu, 1483 metro dituena. Bertatik, tontorretik, Nafarroko mendi nagusienak ikusteko aukera izan dugu. Elo mendia, edo Izaga, ondoan ere bai, Erronkari eta Zaraitzu zein Aezkua bailarak ditugularik. Esan bezala, igoera, 5 kilometrotako igoera guztia, pistan barren egin dugu, eta gero Bidezidorrat eta GR-a jarraituz, poliki-poliki Lepo Ederrera iritsi gara. Hortik pista jarraitu, eta ezkerrean dagoen tontor txiki batera, Mendimotzera igotzeko aukera izanik. Esan bezala lehen, oso gogorrak dira malda, beraz, lasai eta poliki-poliki egin behar dira. Bueltako bidea, ibilbide berdinetik egin dugu. Gaurkoan, bidean zehar esan dizudan moduan, eguraldia oso aldakorra egon da. Hasieran eguzkia, gero tontorrean odeiak, bueltan euria eta bukatzeko eguzkia berriro. Denetarik izan dugu. Beraz, ibilbide hau, Donejakue bidea ezagutzeko aukera paregabea da. Baita Orreagara hurbiltzeko eta bertako historiaz ezagutzeko edo jabetzeko. Besterik gabe, hurrengoan ikusiko dugu elkar. Hau izango litzateke, Mendimotzeko hegoaldeko begibistan ikus dezakegun paisaia. Fijatzen bazarete, Pagadia da nagusi. Hor, pixkat, atzekaldean, bigarren plano batean, Garraldako eta basoak eta soroak batez ere. Oso nabarmena da, Pagadiaren pixkat leuntasuna edo begibistaz baduen itxura edo forma. Hau ortofoto batean ikusiko bagenu, badago aplikazio bat, deitzen dena Sidna, jartzen baduzue Googleen, hortxe baditugu Nafar guztiko hegazkin batek atako ortofotoak. Hortxe ikus dezakegu nola basoek aurrera egin duten pasaden azken 100 urtetan. Eta oso ongi ikusten da, non ditugun pagoak, non izeiak, non pinuak, eta batez ere da pixkat granulometria horren edo itxura, zeruko itxura edo olako malgutasuna eta batez ere zen olako formak eta itxura dituzten haize edo dron bateko pistarekin. Hemen pixkat bista pixkat jetxiz, ikusten dugu hemen ere Nafarroako beste lekutan bezala, soroak pixkat galtzen ari direla. Hemen iratzeak nagusi dira, eta horien atzekaldean erikak eta apurka genistak ere aurrera ingo dute. Abeltzantza pixkat beruntzoa, eta hori nabarmentzen da gure mendietan. Denen artean erabaki beharko dugu zer nahi dugun gure basoetarako eta gure ohiko lanbide zaharretarako.
Mendi motxeko erdibidean zenbait egitura edo eraikin naturalak aurkitzen ditugu. Adibidez, hemen ondoan daukaguna. Grabatzen geundelarik entzun dugu okil berdea, garrapoa, amilotx motoduna, eta askok eta askok intsektuta elikatzen dira. Ekosistema hauek, mendimotx inguruko basoak, badira okil gibelnabarraren ekosistema. Okilek askotan esnaj hauek edo zuhaitz zahar hauek behar dituzte haien elikagaiak lortzeko. Lehorra dago, auskalo tximista bat erori zitzaion edo zergatik lehortu zen ale hau, baina ikusten dira bere geruzan nola zenbait zulo dituen okilen mokokatzeko adarlanak edo zuralanak. Okil gibelnabarra Nafarroan aurkitzen da Iberiar penintsulako populazioaren 80%. Nafartarrok egiten duguna gure basoekin esanguratsu izango da populazio horren geroko garapenarekin. Jende asko etortzen da baso hauetara okil gibelnabarraren bila. Hemen baita daukagu populazio osasuntsua. Egun eguzkitsu hauetan, askotan, sartuta daude pagadiaren barnean. Askotan ikusgai dira behelainoko edo egun iaia fantasmagorikoetan. Bisibilitatea askoz txikiagoa denean, haiek egoten dira tranquil eta askotan botatzen dituzte haien kantu xumeak, holako pik batzuk. Hementxe ikusten ditugu haren aztarnak, haren presentziaren egitaragoa. Honaino gaurko saioa. Espero dugu gustatu izana eta gonbidatzen zaituztegu mendimotxeko eremuetara natura bila joatea. Hemen disfrutatzeko aukera izango duzue. Batez ere, udako eta udaberriko egun berotsuetan. Mila esker eta agur. Orduan, Berreskuratzen ari da. belaunaldi berriak ez, Bai, hasi dira berri bai, euskaraz hitz egiten. Bai. Vale. Ez dakit ja, denbora bat izan zen, nola, pues igual arrarua bandu bat euskaraz eta erdaraz, no? Bai. Nola ja kasi hain galduta, eta orain, bueno, ez, osea, eske elebiduna, bai? Bai. Eta, bueno, bukatzeko galdera izango da, imaginatu lagun bat etortzen zaizula bisitan, ona auritzera, ze ekintza motak egingo zenituzke berarekin edo nora eramango zenuke zure laguna? Bueno, etortzen bada egun batera, egun baterako, bueno, pues igual hemen inguruan Orreaga, hor dago ondoan, no? Bueno, eta Orreaga badu bere historia, bere zamat, bere artea eta hori ikusteko. Eta gero hemen, auritzen, bueno, pues badugu erromatarren herri baten aztarnak, bueno, Ituriza erraten dute, erromataren garaikoak. Eta, bueno, ez dakit herrian ere, herria oso polita da, bueno, ez bakarrik Auritz, osea, besteak ere ingurukoak, no? Bueno, pues, baina Auritz badu ere, pues, bere nortasuna, no? Pues, etxeak, eliza, inguruak, Ja, etortzen bada egun gehiagoren dako, pues igual ez dakit, pues igual iratira, irati hemen dago ondoan, no? Baizetatik, ja, pues iratira, no? Basora, bai?
Edo igual, pues hori, nola, Donibane Garazitik, auritzeraino, pues hori egitera, bueno, bai. Eta mendiren bat igotzera eramango zenuke ere? Bueno, pues bai. Mendizale bada, bai. Pues igual ez dakit, pues urkulura, badago ere, pues aztarna batzuk, eta hori, biztak badute, Hortzantzurieta, hemen ere inguruan, badute bizta polita batzuk, Linduzera, Linduz auritzekoa da eta oso interesgarria, han paso migratorio bat eta normalean batzutan izaten dira ikusten animaliak, hegaztiak ikusten eta hori, eta kontatzen zenbat pasatzen diren eta hori, leku importantea da migrazio eta hori ikusteko. Bueno, nik uste kontatu diguzun guztiaren gatik pena merezi duela, egon bat baino gehiago etortza. Bueno, pues nik uste du baiet. Bueno, eskerrik asko, Josepe, eman diguzun informazioen gatik, eta guk jarraituko dugu gure bisita hemen. Bueno, bale. Mi esker. Bale, zuei, etortzagatik. Jada saioa bukatzen ari zaigula, Auritzerriaren ondoan txoko eder hau aurkitu dugu, eguna pasatzeko eta lo egiteko baita ere. Eta bero honekin guk behintzat aprobetxatuko dugu hemen ondoan dagoen errekan bainutxo bat hartzeko. Agur, hurrengora arte! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.